Gure gaurko gonbidatuak ekarri du, eta ni beira egongo naiz, beak prestatzen duen bitartian. Baizea, Joseba, zu geldik ez dituzte ongo zeanik, Geldi, kostatuko zaitek. Eitzeiteko era batuan, launduko Josetan. Ze gauza freskua. Jarra, polita, Artista utzaiz, Iñaki, ongi etorri, eta placer bat hemen izatia. Adi lagunak saio, bikaina atorreta. Eguerdion lagunok, Iñaki, baskitoko sukaldari nagusi? Bai. Arduraduna eta nagusi jare bai, ezta? Bai, bueno, orgabitza. Eta beste hain bajatetxe, bai, azkau antxezko artean, ezta? Bai, hiru baskito dazkau, geho jotoki eta marinela hemen, donostiko portuan. Aiama, artista utzaiz. Ze prestatuko jau gaur? Ba, gaur zuk esan desun bezala, lehatza ekarri deu, eta alkatxofak ere bai, ez? Vale. Orain garaian gaude, eta sasoian gaude. Eta txirla batzuk, bai, almejak, ezta? Almeja batzuk. Almeja batzuk, eta gero platera montatuko jo? Ba, ingo deu lehatxa saltxan jarriko deu, alkatxofak eta almejakin. Oidek saio eharra. Adi lagunak eharra rezeta, eta gonbidatu paregabia. Bueno, lagunak, eta Iñaki, gaurri garatu, normalin ja sarrera goituta entxon nino lagatu. Nundik no ebliko gaituk, zehazki errezetaitik dugu garaian. Vale, ba, hasieran hasiko ga fumeta iten, saltxa berdia ondo ligatzeko, eta hasieran ebai ingoitugu alkatxofak egosi. Vale, fumeta iteko, nola ingo jau? Pentsatziatik garbituko jaula, burukin ingo jau, eskatakin, zer pusketa goteko zio? Aurrena ja deseskamatuta dago, ingo jau zurratera, lomokatera, eta geho burua eta ezurrakin ingo deu fumeta. Vale, perrexil pixkatekin eta tipulakin. Eta tipulakin, bale. Irekin, gaina, zenba demoa fumeta iriketen, este... 20 minutu. 20 minutu, este garrantzitsuak gehiagi gotia, eta? Ez, nahikoa. Izorratu ite, izorratu ite. Bale, bai, amoniako zaporek eta ateatzen aztetu, ez? Bai, pasaitea eta orduan ja 20 minutu eta atera ingo dut. Horburuak nola prestatuko eski jau? Ba, horburuak ingoitugu hasiera baten pixka zuritu. Bai. Baina nahi gustatzen zait azalak endu gabe. Bale. Orduan jarriko deu osoikan, garbituta, pixkat moztuta, eta gero zurituko deu. Ja, egosita dola, bai. Porque hola arrisku gutxillo dago oksidatzeko. Ados, oso detaiona bai, zazien zuritze gaitu, eta askotan laugarrena zuritzekenako horrengoa ja erdendutazio. Amak deitu izu telefonu hartu erdezula, eta hortzabiltza. Ondo, zio. Eta gero txirla nola prestatuko eskiu? Txirlak legatza jartze deunen jarriko ditugu txirlak ebai saltxan, batxui pixkatekin eta kaiena pixkatekin, eta irikitze janen, normalen lehatza ja pixkat gehioin da, hor txongo. Osa, lehatzei pixka falta zaionian, txirla bota, eta irikiko eskiro, dek saltxa berdian ningo eskira, no? Saltxa berdian, bale, hemen txekau batzu ja, irina ligatzeko, eta pipermina nola ez, sustantzi pixkate mateko, ez da? Pikante pixkat, betire ondo. Karo, gaura getariako erregina errexako sartzen, ez da? Bueno, nahusi, zerrekin lagunduko jat? Ba, fumetakin hasiko ba igual, ez? Nik lehatza garbituko jat? Igor buru garbitzen? Perfecto. Bikain. Bueno, ingo jatenek, gaurko errezeta iteko zema berdi hau. Pentsatzen nahi nauk, kogotia utziko jau alde batea? Ego kogotia garbituko jate bai, o nola nahi? Bueno, garbitzen jugu nau. Garbitzen jugu, nik ingo nun, a ber, normalen kogotia aprobetxatze du parri jantzako. Bai. Baina, kasu honetan nola ez deun ningo, nik ingo nun buruak endu pixka, eta buru hori eta ezurrakin fumetain. Bikain. Venga, nire kontu hau. Hor, nimendikan esan deken bezala, eskatak enduko eski hau. Hori da. Golpe bat, erdiko ezurrak kentzeko, eta banitxeak beste aldean jau. Hori da. Vale, hau, fumetantzako erabiliko jau. Ura jartzen fugu hemen kendu ingozio. Kokotxaren jarriz, gainen jarriko jau, lehatzen gainen. Vale, kokotxaten ingozio. Betu kokotxan ondagon, betu lagunak. Horretik kokotxa garesti izaten dira, lehatza batek, eta berdeu plater bat iteko, 20 kokotxakua, 20 lehatza behar ditugu, behitu nundakan hemen kokotxa. Eta hau horrela ateatzen dugu, behitu. Sartzen dugu lagoan hemen, hola xe, aurreaka, itegue hola, arranderuak hola itegue. Aurreaka atea pusketa, eta gero behin pusketa ateatzegoen ian, ja atzeaka bota, atea arte. Trak,
Eta hemen txeakau, kokotxa garbi ja. Hori biliko dugu, geho platera bukatzeko. Lehatzan gainen jarriko dugu. Onna. Vale, bai, fumentantzako, bizkan lujua irutzi zaiten fumentantzako kokotxa erabetzia, eta... Sería alto nivel. Muy alto. Desperdizioetan izango ba. Bueno, hemen jungo nio garbitzen txiri, eta hori ire kontu. Oso ondo. Vale, bizka kontuatu nauk hemen, honei mamertzotela bi guelta. Jarri berko dituzu bi kazuela, urakin. Vale. Nere kontu, bi kazuela jarriko ziturakin, bat fumetantzako eta beste horbuluntzako, Beste horbuluntzako, itek. Oso ondo, vale. Pixka lehortu. A ber, hemen zeskat, bi kazuela hauek, txerutze zaik. Neiko. Hemen horburu jarriko ditugu, eta fumeta. Vale, fumeta txiki jaingo jo. Bai, buruakin nahiko igual, Vale, buruakin nahiko izango jo, oso ondo. Bueno, Iñaki jauna, Cesar Berdin, Baskito, nula ziguan Baskiton historia? Baskiton historia ziguan, lehen komentatu zuten bezala, Bakeiran. Bakeiran, harrapatu zion manera eta tanere, oinera eta ez, nero zabatan ere amai, krisisa, konstrukzioko krisisa, eta han harrapatu 2009-2010. Eta ordu nua pasazanen, konstrukzioko enpresa denak, bakizu, ze pasazan? Osea, ire guraso, ire osaba konstrukzio itezin lan ordu. Konstrukzio nere amakin. Eta gero, osabakintzun, hemendikan eramatezun arraiak, bixigur, rodabaiok, rapek, eta hartuzun jatetxe txiki bat, borda bat, oso polita, hor kasarien bilagoran, eta han behaz izan, sukaldatzen, parrillan, beha garbitzen, beha atenditzen jendiai, eta pixkanaka, nola zan toki bakarrala arraia ondo gematezuna, fama arrakasta hartuzun, eta orduan, 5-6 urtetan, ugaitzun altza. Tan jutezan erregia, Barsako presidente... Jende potentzia egin. A nivela da zea da. A nivela top esatekena, bai. Eta gero nia zinitzen, hartuzun beran beste bileian beste txiki bat, eta nia zinitzen berako eramaten. Eskola baskulinari bukatu beran esatekenean zer da? Bileian. Bileian, vale. Osa, beste azitxon, Goian, 1500 esatean, Goian. Pixka beraxo. Vale. Eta orduan, nia zinitzen berako ematen da, osabak ikusi zunen, honek kailua emateula, orduan zinitzen bilak ematen. Vale. Eta orduan bilak arte dituen da, eta osaba zintzen konstrukzioa vuelta, hori beak ingatu izan? Konstrukzioan ja bukatu zan. Eta orduan osabak ingatu nintzen, dago iriki genuen, Baskito Donostikoa. Bain dala, illa 5 urte. Vale, eta hor ja ibai asiratik aneon ja. Hor ja asiratik, bai. Ona. Eta bueno, eta geho, nolatan, angua bukatu indek ja? Ose, handek 3 askakela guain. Bai, porque bain osabak iriki du Bilbon sagardotegi bat. Bai? Bai. Bere gustotako basan sagardotegi bat irikitzia. Eta Baskito ditzeke bai, Bai, la gabarra del Baskito izena. La gabarra del Baskito. Hemos conquistado la gabarra también. Ona, iaiz artista. Eta Bilbon nuntzioko jo? Bilbon Deuston. Duen geinan zea pasata, ibaia pasa, eta hortxe bertan. Ona. Eta bai, bueno, arrankatzen, bakizu, zer dan negozio berrik arrankatzea. Esate, noi 203, bizitxauden 2 etorriak, ez da? Oidek. Ona, eta adibidez, iguain Bilbo aldea juteaiz, Bakeira neoteaiz, Donostikoa nola ibiltzeaiz? Ni beti Donostiko Baskito neoteneiz. Donostiko Baskito neoteaiz, bale. Hora da nere txokua, eta orduan, urte guztia nola ite duen lan hor, ni zailatzen naiz beti horretan. Eta esaldile faltan botatzen zean Bakeirako hortan da, Bakeiran bai, zen ni oso guzta juten izara, baina hain nola hemen lan bastante don, hemen gehatzen naiz normal. Vale, eta gero jute izan nian da eskiatzea eta elurret eta igotze izan da holakoak. En la vida. Ni juten izan almoet, arriba. Almoet, ahí sí. Moeten jartze ginean, da launak eta anak eskiatze zuen bitarten, guan goran. Itxiak, txirgituak hartu, eta venga, ez da? Bai. Ona. Vale. Bueno, eta gero, el Baskito izena, nundikan etorri guan? Bueno, Euskalduna esatela garbiziok. Bai, ez da? Xelebria da, ze Donostin jarri genuen geho Baskito, Bakeiran genekan bezala. Baina esan dizuten bezala, Baskito izena dator handikan. Osa, itzizen Baskito, eta orduan osa jarri zuen Bakeiran, la borda del Baskito. La borda del Baskito, ona. Eta orduan hemen etorri ginean, nik osa esaten, osa, nola jarri berdepa berriz, Baskito eta V-ekin da. Xiliko nahi, ez da kaputa idek izan. Osa, bakola itzaiten, da orduan eta Baskito gehatu zen, da badaka engantxia, Eta orduan, eta kanpotarrantzako, eta hoi da, bai. Vale. Eta hasi izan hemen buru belarri, ire osaba ondek irekin ere bai lanian, o hau ja ikasiek eta... Hau ja ikasie da, bueno, osaba launtzen da komprak iten da danetikan. Baina ja lan buru belarri lanen, ez. Itai, bale. Eta esatekena orduan, Bakeirakoan guain osaba jarra itzeikain, ozentziokan? Bai, osaba bueltak iteituan, da pixka genetik ibiltzea, eta gero beste mutil oso jator badakagoan,
Manu izen haula, eta harek amateu, nik emango nun bezala. Vale, bikain. Vale, pentsatzea, behizan, lehatza erdia garbituit. Nahiko izango erdi horrekin, ez da, gaurko razillo egiteko? Bi suprema hauekin nahiko, Bi suprema hauekin, ez da, nahiko, no? Eta sobera. Bai. Vale, hau utziko jugola, eta hau gola xeutzikoit, eta ingo itena, tipula osoikan, bueno, azala genduko zio, eta lau busketetan da berta botako jat? Listo. Bikain, vale, haune kontu. Nik horburu jabazkat, ura pixkat gehiago igual, Jose? Bai? Bai. Venga, pixka gehiago. Pixka gehiago, bai, tapatu dezala, ez da? Bai, gatza pixkat eta listo. Vale, gatza bendikan botako zio. Laukin ingo dugu, ez? Neiko. Laukin ingo dugu. Bai, ingo jo, gorko razillo gateatzeko ni uste nahiko izango gala. Vale, emango zutena etxuta, berua gazteko, belaxe. Vale. Eta, vale, hoi topea sekau. Pilpilazteanen orduan botako ditugu eta 22 minutu. Vale, osea, botatzetikan 22 minutu. Vale, bikain. Eta Iñaki, baseki, bueno, esan deken bezala, han itezen utenadek, bakeiran osaua ziuan, hemengo bixiguakin, lehatzakin, arrai freskuakin, geho, hemengo esentzia iriare beti berdina izan dek, edo berrikuntza datu sartu dituk, edo nola moldatu haiz? Bai, guk ite deuna da, batez ere ite dakau vitrina bat arraiakin, orduan guk trampaik eta ez dugu ibiltzen. Osea, arrai guztia beti espueste gotea, biztan dao, arraindegia izango azan bezala, orduan jendia komedora zehartzanen, ikuste hor, bixigu hau jango, edo ez da jango, edo gaur igual ez dute zer jango. Orduan pasatzea, jendiak ikusteula zer nahi du, aragila jango, edo gio beste vitrine badak aurre bai bogabantekin eta langostakin. Eta, bueno, orduan hor dana espuesto do. Eta jendiak produktua jok. Eta gero, nik entrantetan, baite deu txangurra donostiarrerara, oso goxua. Etxen ite deula dana zuritze deula eta. Gero, lako gauzak, alkatxofak almejakin, kalamarrak begia hondinak, tomatia donen tomatia. Danetik pixkat, ez? Ez gara asko komplikatzen, Karta ez da oso luziaukio. Produkto freskua, elaborazio simplea eta amaira, ez da? Amaira, hori dek. Geo, basik, anardo errak eta hori bai da kasula beti, ez da? Bai. Pixka kompletatzeko, ez da? Gero barrare badakau, orduan baskitoa toki bat, noiz goizetik anbeatzitan ez tegelanen, eta ama elkartzeo, beti da dinamika, bai. Hendia martxan. Hoi da. Vale, hemen ingoitena etipula gota barroa, eta... Botazko ziot esan diak perejin pixkate bai, ez da? Bai, fumetai pixkate bai. Hola esitizio normalia, trak, eta barroa sartu. Vale. Gatza botatzeo fumetai, o ez dio botatzeo? Ez dio, gero botatzeo, eta gero rectifikatzeko bihardeken, ez da? Bai, zero ez dakik, baino jetxiko deun, ez duen jetxiko, bikain. Bueno, hau moztuit, aurre bai. Bikain. Eta jarri jaunez fumeta martxan eta horburuak egosten, bitartean jungo altuk erreportai bat ikustea. Ados? Iria ingenian bezalakoa, bolako xia, baina bermuteria batea jungo gea, bermuteria La Sebastiana. Ikusiko zu, bermuteara, aperitu egarra hartzeko, leku aproposa. Ingo ditenaik hau martxan jarri, haure bai, hau listoak hau, betu, egila esan zele atzeak harri, bizaz itxura zera. Txuri, goxua, Bueno, guazen bermutak ikustea. Kaixo Joseba, Nestor Berraondo naiz, Donostiko Amara auzoan gaude eta gaur erakutzeko izuet Sebastiana bermutegia. Etorri gurekin. Sebastiana bermuteria, guain dela urte terdiko proiektu berri bada, eta nahi izan gendun ematea Donosti eta barriontai, Amarako barriontai, zozer gauz berezi bat. Ez da bakarrik taberna klasikoa, baizik eta bermutak, baridajeak eta baita ere jateko garaian zozer klasikoa eta baita ere espeziala bereziak ematea. Gure bezeroak ez dira bakarrik Amarakok, esan behar dauku hemen Anoetako estadia daukugula hemen 100 metroa, eta hori ere aprobetxabin ditugu kanpoko jendea ekartzea Sebastianara gure produktuak eta gure bermutak igerakusteko. Bueno, erakutzi zuet pixkat zer den Sebastiana bermuteria eta orain joango gea gure patata bereziak prestatzea. Hemen gaude Javirekin eta gaur Javik egingo dutuna da Sebastianeko patata bereziak. Eta patata berezi horren osaigarria dira patata lodillak, patata normala baino pixka lodillago dianak. Gero daukagu ere bai Ibarrako piparrak, eta honek bilak egiten ditugu
bai pikante edo ez pikante, Galiziatik ekartzen ditugun mejillo batzuekin. Egiten ditugu jende askok eskatzen du eta eskatzen zituzten patata normalak, eta gu zeozer berezio, zeozer espeziala emateko, eta baita ere maridajen ondo dijolako berrimutarekin, aurkeztu genduen hone patata berezi espeziala hauek ematea. Eta esan barra okete bai, Ibarrako bertatik ekartzen ditugun gindiarekin egiten ditugula, eta esan behar dut, honek oso ondo marinatzen duela gure etxeko bermutarekin. Ez da ez gozoa, ez mikatza, baino daukagu bai osagai sekretu batekin, hemen pipeta hau hemen barruan daukagun osagai sekretu batekin, da ematen diola beretoko espeziala. Eta jendei asko gusten zaiela, oseak ez daukagu asko esatearrik. Eta orain ingo duguna beste berrimuta batzuk preparatu, marinatu eta gure pintxo espezialekin ere bai. Eta gure bermutatik aparte, presentako izkizuet, beste bi bermu oso ona gure txekok, oso ondo marinatzen duen beste bi pintxorekin. Hasiera baten daukagu hemen bermut txuri bat, oso ekilibratu den bermut txuri bat, eta oso ondo marinatzen duena pintxo klasikoekin. Hoitako pintxo klasiko bat da, gure arrautza, amoia eta gambako pintxo klasikoa. Baita ere daukagu beste bermu pixkat mikatzagoa, beltza dana, eta honek marinatzen du oso ondo gure pintxo estrellat bat daukaguna hemen, dala gure sardina pikantea, oso berezia eta oso espeziala dana. Esan barra daukagu hemen Sebastianan daukagula bai bermut klase guztiakoak gozoak eta mikatzak. Orduan etortzen den jendea aukera dauke berein gustoko bermuta guztiak. Bueno, Joseba, hemen dauzkezu gure etxeko bermuta eta gure patatak bereziak, eta gobidatzen zaituztet etortzea gure Sebastiana bermuteria Amaran Donostin. Etorri nahi zuenen. Agur! Agur, agur. Ai, ama, kuadrilla, eskerrik asko, ze ona, pintxito bat, bermutxo bat, eta goia xei, eta lehatzear bat, txirlata guzti. Perfecto. Earri merdi gorkoan. Y no seguimos más. No seguimos. Gatungo baituk. Bueno, ateitzak amendikan berdituken hiru raziozka o lago bi pusketain berditukenak, txukun jarri, batzu jakin lagunduko ini, bale? Batzu jak zuritzen jugunak. Bueno, eta gero esan dekena, beste polleria honola bestia irikikena Donosti. Oiotoki. Oiotoki hori, nuntziok eta zeskintzek bertan. Hori do Baskiton plaza igualen. Vale, baina jendia ez dakinantzako Baskiton nundu ze plazan. Hori do Errotaburun. Luis Lucien Bonaparte, da izena du plazak, bale? Eta hori do Haciendako torretan onduan, eta orduan Oiotoki jaiosan, konfinamentuan. Konfinamentuan. Bai, danak etxen sartuta ginean, nik etxetik ateatzeko kriston gogua. Eta nola, ze prestatu gana, nola tan hasitan proiektu horrekin? Jarri genuen makina bat oi asko kiteko, oi asko, kodillok, bueltaka, eta ondoko taberna libre gehatu zanen, han jarri genitun. Eta orduan, ite genuen, eguneko menua, oi askok, eta orduan nibeltzen ditzen, reparton. Vale, oza, reparton hasi ditzen hor, porque jatetxek itxita euskal. Jatetxea itxita, eta jatetxen egiten ditun kokotxak, egiten ditun arkumek, jendiak etxetako etxea emateko, Etxea emateko, arkumek, kokotxak, txangurrok, ensaladillak, geoi askok, orduan aspertu ez ginen iten. Ze zuan iten, galdetzen baiat igual askarra bukatzen jaun. Etxen gatzen aspertu. Eta horre orduan guain martxan jarraitzeik, eta ze dinamikakin jarraitzeik, goi askok iten, dinamika iguala. Dinamika iguala, baina hain terraza dao. Vale. Orduan eramateko eta terrazan ebai. Oie, eramateko asko itekela esan zete, etxeta eta asko eramateko hemen ez da? Bai. Vale, eta etxeta eramateko adibidez, zeskatzi jendiak, oi askoa, patatak, menua, kroketak, ze gauza gehioakak bertan? Danetik eskatzu jendiak, Guko hain Oiotokin, de hecho, eamaten ez gabiltza, Hoi izan zen konfinamientun. Baina hain gaur egun jendia etortzea, eta eamateu beak. Eskatzi eramateko. Bai, eskatzu eramateko, behaiek etortzea eta juniteia. Agentzio llega hartzeien atara mateien atare baite. Horrek zea tasa asko sakan eta osabak esantzun que fuera. Que fuera, vale, oso ondo. Eta osaba, amen. Ondo, ordun, eamateko erabaitei eta haibe zertzio, goiasko menuakin batea ze juteko, zer amateo, no? Goiaskoa jutea, lechugakin da patatakin. Goiaskoa, betiko la vida. Bai. Hore, no hay problema. Vale. Eta gero kodilluare bai, berdin? Kodilluare iguala, patatakin, bere xaltxakin jutea eta goxua. Vale, bikain. Vale, eta bueno, gero, azkenengo hemen reportaia inuan guetzako, moian irikiek Marinelan, Marinelan, kontatuko pixka, reportaian ikusi genia, baina
bueno, ez dikenak ikusi kontatzeko. Marinela da, niretzako ametxo bat bezala, ez? Ze dago Donostiko portun, ni beti hori joko izan naiz, eta orduan, Getaiko portun edo hori joko portun edo lako toki baten jatetxe bat eukitzia, bada niretzako lomaz. Terraza bakarrik da, orduan irikitze dugu martxotikan urria bukara arte. I hori ondoen gogoan kudeatzeko lan gailegiakak. Bakeirakoa mantendu eta hoi mantendu, Bai, eta horren haciendo pim-pam. Hori ere pentsatu eta askotan, Bai. Onda. Bueno, eta horre bai eskaintzadek betiko produktuak, ez da? Gaurringo deun lehatza, rapia, bogabantia oakanduaren jartze deu, leosala de tomatia, ez gara asko liatzen, kartan 12 gauza daude eta erresa. Eta horko erreginare bai, izango, zer ateatzek jo, lehatza, abankandua... Lehatza, abankandua eta rapia asko ateatzea, bai. Kanpoko jendia portua juteanen, bakizu, zeskatzen, beti arraia edo... Eta horra dibezen bisiguaz, errebolua eta holako ere bai asko ateatzeituko, gehiago jute jendia lehatzan bila eta... A ber, bisiguk eta guk ez ditugu eskaintzen hor. Hori eskaintzen dugu baskiton, ez. Hor dakau plantxa bat, eta hor nahi bisigua plantxan itia, bildurra pixkaten mateit. Bildurra baino pixka mina. Bai, mina mateit. Bisigua plantxan jartzia, ez tekit, pixka saia ikusten nik, batzu batekin gogu, Bai, eta ondateako seguru, baina, bueno, gu behintzat, ez gara horta sartu. I hori jotarra izan da, eta gaineak, eta janik hasi egendanakin, ez egin mikatxiz lamar, ez da? Hori da. Vale. Baina, bueno. Bueno, eta proiektu hauetanakin martxan, nola iten dez? Eta lan taldeak akorz, nola kudeatzen de gaudan ahi? Bueno, Marine landaun ere neska, Natali, nerekin baskiton lan eintzula, eta orduan behak ere mateu hori. Jo, baskito eta oiotokia matitut nik, nere amak asko laguntzeu, Beatriz edakau hor laguntzen, osabare pixka gaineti daula. Orduan, garrantzitsuna da, ekipo eukitzia. Eta konfiantzazko jendia itia, baina ezin dezu atzen jatu dure, hay que arriesgar, hay que tirar palante, eta goguak inda, ez pasaizu importa 15 ordu lan itia, dan ateatzea. Onaiz, eta hi ez gelditzen orduan. Ez, gatu ez gaiten. Oporra noiz iteituk? Oporrak inditute bai, Inditu? Noiz inditu? Gu danetik ite dugu, Noiz indituko oporrak? Egon geha Valentzin, egon geha Madriden, egon geha Marruekosen, launa bisitatzen, toki guztitan. Bai, ona. Eta gero, Eta ze sasoitan hartzituko porrei, noiz eukitzeko la sasoia esatekena pixkat lasaitzekela historia? Marinela itxi daunen. Marinela itxekenia. Bai, kasi da ahora noviembren. Bai, azaruan noain. Ona. Bueno, hortaz gain, ire ibilbidea, kontatuko ire ibilbidea. Baseiat eskola erbaten ikasi gola, Bai, baskulinarin ikasitan honi, 2. promozion. Baina, bueno, hasiera batetik hande, lehenuotik etxian, bizi izan dugu sukaldaritza, ez? Nera monak Larrañaga zan, eta sakan hostal Larrañaga. Gero Pedro Arregik eosi ziriola, Getarin, Elkanoeken nagoen. Elkano hain dana, lehen zan hostal Larrañaga. Eta hostal Larrañaga zan, gure amonak kudeatzezuna. Eta gero Pedro Arregik... Edifizio guztia, guan, eta? Edifizio guztia, claro, por eso era hostal. Bai. Eta horri, gero amona horra hasi guan... Amona ja jubilatu zianen da dana. Baina gure etxen beti jan izan dua oso garbi, oso ondo, bi aldetatik, aman aldetik eta aitan aldetik. Eta orduan handikan, aitak beti esan dit. Aitak beti esatezin. Sukaldaritzak, ate asko irikitzeitula. Eta ni horrekin gatu nintzen, da, bueno. Zeire hori, behitu, ogi bideo ezela, eta askotan babetuzak, jendiak ez dakila zeikasi, o gaztia dala eta ez dakitzen, da nire aitak behi, ni gaztetan ikasle oso ona nituan. Nirez. Ona, txarra, orduan. Aitezen txan, behitzak ogi bideo bat ikasi izak. Eta gaina entxien zegoela sukaldaritza ikasi izak. Sukaldari bali maiz aldek izan, bai. Eo zintokitan. Perun, Australin, Londresen, edo Amerikan. Muchas puertas. Ate guzti ditizkik, eta geho, bai kasi nin, da geho gaina, Gustu hartze jozu. Bai, eta gu izan gaitu gaina manualidadiak eta onda ematzezkio, irakurtzia eta hola. Irakurtzia mal. Eta orduan, ikuste genean gauza gate egite zaizkikela, lehatz bat itekela, jendea zorion duitek, eta azkenean, horrek, beti eta politak. Ez da lan... Gorra da, ze oso luzia da, eta egunak satitutaz kasu askotan, eta zuk esatezu, hemen grabatzezu egun guztia, eta listo, baina servizioak bi daude gunen. Servizioak bi. Osea, no puedes producir gauen gero saltzeko. Ni horregatik indi jan obradoria, ireki nahi egin da betu entitean, goiz da atzalden, goiz da gau. Eta obradoria... Eta obradoriak gau da goiz. Gau da goiz. Baina jarraian. Eta gero arratzalden, ziztain, arratzalden jai. Gero parrandain da gero jaikitziare, zaila izan hori,
Bueno, bagiztak eben, hain berditenaek, batzu ja pikatuko dite, honi perejila ere bai, ezta? Bai, perejil pixka pikatu, nila lombok Vale. emendazkat. Vale, nahi badek, gero hau ja, botatzeko, jau, Hoi, bere ja, listo, fumeta. irekiten eondek, Bai. fumetak indik, beria, Vale. ingoiten nahi nabaek, iragazteko jarriko itemen, Bai, eta nahi baek, hemen berren, heldu zagau, boltxo hau, bai, karri hau. vale, eta hau jarri jok, eta ja bertara pasa. Vale, perfecto. Nahi baek honekin lagundu, eta Bai. bestela, Este basko berre, baino, ezta? pixkat Bueno, bai. berdekena pasa, eta listo. Vale, eta ningo tiene hemen tabla garbitu, eta peresilakin jarriko nu. Usai harraka honek, Bai, bai. Joder. Eta hori, segu txikin zeitean fumetear bat, Bai. Hombre, freskoa hon berdu, eta arraia... Freskoa berdu, eta lehatza hona egortako, zetian gelatina segak, Bai. Eta sustantzia asko botatzen. Guk beti almejantzako eta kokotxako beti lehatzakin ite du, Bai, Bai, listo, Ze kolore hartu du, momentu bat ian egon da hemen, Lekua, bai. 15 minutu egosten, txak, eharra. Vale, eta ingo itenaek, hemen batzu perezila esan dieten bezala, Bai. zuritu, Hoi pixkat, igual, zu pixkat emango jo. Pixkat eurre mauzio? Bai. Vale, pixkat Beste emango 6 zio. minutu, eta... Vale. Ingo zuten tapa kendu, ez tapa, Vale, aurre ondile kendu bestela nahi, gainezke oso. ingo ziu. Hala, Vale, eta hola jendia ikustia, Bai, perfecto. nola di joan. Bueno, eta esan deken bezala, egon itzala ikasten, eskolan, Bai. gero jatetxe desberdinetatik pasaiz, kontatu pixkat horrenengo tokit ibilbidea. esango izu, zure izebakin izan zala, zuen eskolan hor zarautzen. Zarautzen, Horra hala, 15 urtekin ja amak esan zin, venga, zingo deu da, bueno, sukaldaritza pixkat ingo deu. Eta zuen izebakin, horra ziginen. Iseko bakin ere irakasle bai aurrenengo ezin izan nuan. Iseko, ez? Iseko Bai, gerakutzi bai, zitxean, eta arek esaten zide, nola garbitu dana, Hombre. Ze txukuna, eta esaten zuen, ikusteana oso errez garbitzea. Bai, Garbitu bai. zak ez dana Ez ikusten, dana ikusten. palilluakin izkina, Claro, bestia, claro. cepillo de dientes zarrakin bestia garbitu Lana dana ditu lana gutxu. ordo, Bai eta pasatzi errezen izate, Erreza, hola pasata, Bai, pasata, atzea hemen zea dana beltza izkina, Bai. Iseko koritzin usten. Bueno, horita gero, ibili izan du nahi xixarion, Xixario, Luis ondilla, Marikin, xixario. artista ondillakin, nire maixua, Luis Mari eta Aitor Arregi dia, elkanokua. Ona. Gero Mikelekin Jose Marin ibili naiz, pare Vale. batu dara kamarero inun, beste Vale. batzutan parrillero, sukaldari, osea, dana pasata. Nik iri Jose Marin ez zautu, nik Bai, gaina, oidek, honitzen oidek, zazoian, oidek, oidek, bai, Nik bai, gaina bai. hogila ematenin, bai, oroitzan pena. Eta orduan, eta gero honitzen, Angel Leonekin, didezkadi zen, Bai. han 3 hilabete pasan itun praktiketan. Eta Vale. bueno, da, Angel maixua Leonekin. arraiana. Beste sukaldaritza mota bat da, baino... Zer ikusi guan desberdinan ez zuana hemen topatu? Jo, saltza frantzes asko. Hemen Bai, oso sencillo eta oso gauza simplek ibiltze ditugu, bez? Bai. Batxulla, tal. Ez diala Bai. simpletasun askotan dala Tangurina, zaiena, pimientak, bestia, Pimientak, no? adobos, fondok ere bai, eta orduan, bueno, sukaldaritza bat da mucho más especializada. Bai, no? O que toca mai, Sofistikatuagoa edo. sofistikatuagoa. Vale, Oide, bai. vale. Ondo, eta gero handikan etorritzan, da ja ire historitan hasitzan, o nola izan? Handikan jan, nire historitan. Vale, Bai. vale. Bueno, Ire menorkan historia? egon itzan zeakin, Gorka Txapartegi ere bai, Alamedakoarekin, han Bai. proiektu bat inun, en un hotelazo, Bai, de lujo, bai, oso polita. Claro, Eta hane bai, hoteleko dinamika- 10 hilabete pasan 10 ditun, hilabete. Bai. Eta hoteleko dinamikatik antzei gustau zitzaizun, ose, zitzaizun gustau, Onena hotela. Bai, Onena hotela. Latzak, ez da? Bai, ze hoteletan horario segido beti, eta Vale. sartzen itzan, goizen zeiretan sukaldek eta gozarik eta bazkaiak ematea, Vale. bestela meriendak eta afarik. Claro, Eta bi orduan turno zeudek, ez da? bai, Menorkan asko disfrutatu nun egia esan. Bai, Bai. Ona. Bueno, hemen pedexilla de baseka pikauta, batzu ja jarri mantxo, porque koloria ez hartu berre, ez da? Ja. Hor ja saltxa berdien gozu, ez? Bai, Vale, pues igual, irina pixka botako jo zaporia galtzeko, bai, vale. igual hotzen bota bergen nun, baina bueno. Vale, pixka zukaldatuko jo, guain Bai. bai pixkat dio josiot energia pixkat. Bai. Vale, eta mantxo jungo gaituk. Eta irina sukaldatzean ian. Ik, behitu zen, ni mantxo batek erakutsi zian, perezia hasieran botatzen. Eta beste batek erakutsi zian, bukaeran botatzen. Eta ni bila itezio kaso, pixkat hasieran botatzen eta pixkat Bai, bukaeran porque botatzen. biztantzako ere polita izatea, ja koloria aukitzia pixkat, Buen botatzen baek, saltzai koloria, mate ziok. Claro. Baina gero bukaeran Bai, berde hori galdu iteu. Beintezia hori berdiena galdu itek. Bai, oide. Ordu nola ingo jo? Erdita erdi. Erdita ingo du? Bai, Bikain. nik uste baietz. Bikain, vale. Vale, hau listo. Oina be, txukuntziokela ja hemen platertxo baten hemen txegarritzak. Karri, bai. Karbitzoeken lehatzak. Vale. Vale, haurek enduko jo mendikan. Iepala. Oso ondo. Ederki. Ardo txuri pixkate igual, bot falta zaigu. Ardo txuri pixka falta zaigu. Nahi bazu, Bai, basika, nik etariak horrekin Txakolina, A ber, sahardua, Bizkaiko
Getariako erregin atzeka, baina sekat bizkaiko altxorra. Bueno, vale, Hemen txe. vale. Bendexakoa, bali jokoike. Bai, txorrota pixkat. Bai, botako ju. Txorrota txua. Kaienare bota josu, mesedez. Vale, kaiena txua eta peresillare bai botako zio. Kaiena, pixka puskatzen nikola, zapore gehiago botatzeko. Eta erdit ja botako zio. Vale. Perfecto. Vale, eta ja sustantzia hartzen. Zumetare, botatzia naztegia dakau ja, Venga, bota jo pixkat. Nendakan nik atxarrua. Ba, nik hartu dit horre eraman dit. Venga. Hauken du. Pasa horrea. Vale. Venga, botako ju. Bota, bastante bota, Ba, ez da? Bai. Ez zai gustatzen oso lodilla gelditzia historia, ez da? Lodilla baino, gero. Zebain arraia goztean bitarten pixkat, zera, ura euki berda. Vapori eukitzia, ez da? Bai. Bikain. Vale, bai, ziak honek. Bango jo pixka, eta nik egiten dio, pixka gota. Eta loditzen hastianean beste pixka gota. Bai, pixka ondo ligatzeko dana. Bai, ikusteko, ez pasatzeko, ez erre. Oie, puntxoan hiltzeko. Eta gatzakin kontu zibiliko gaitu, zakeot, nola txerla botako zizkion, ez da? Gatza gutxi eta buka eran, Vale. Bueno, lehatzai bai, lehatzai pixka botako jonik, nahi bazu. Vale, hemen daka gatza. Vale, karri. Hartuzak. No sondo. Ire kontu, hemen pixka gehiago botako ziotau, eta honek txitsa. Oso importantia dare, arraiak eta haragik, sukaldatu baino lehenuo, gatza botatzion etzako, Segio ez du igual hartatzen, ez du igual hartzen, ez. Ados. Ni txuletakin hor nire tirabiraz, eskat. Bai, Miaki. Zeratika, parrian iteaten ian, bautzu zate lehenu botatzeko. Nik lehenua pixka botatzen. Lehenu igual fina botatzen zio tanto bat. Gero lodilla ez, Porque lehenu botatzen mazio eta azala iten bazako, gero etziak. Torrefaktori etzaiteko ondo atea, hain ondo ateatzen. Ez que ez da jo asko bota, pixka bota txak, baina aragila pixkate gatza hartu inberdun lehen txio, Gero ite ziotenean, bai, buelta mate ziotenean, gonjan, bildurri gabe. Ni zure aita ikusi jotena ere bai askotan, patata frijitu egiteitunen, olioa gatza botatzen jola. Pixka. Anik beti igual. Bai, Freidoran iteitutenen ez, geoztakizu, ze botakozun. Baina etxen iteitutenen, batxut ja eta gatza beti lehenua. Bai, Patatai, bai. Ados. Nik ezke aita ditzio kasasko. No, txantxa dara. Aita nausi. Lehatza sartuko dugu hor? Nausi. Ni ustea behituzak, erreportaia bat ikustea jungo gea, hau hemen xutik ateako dugu saltza berdia prestak haula, eta gero nola hau 8 minutuan ningoak, ez da? Nada, bai. Base aski jungo gaitugu muñagorri arategira, eta ikusiko zu, neguko produktua, monde jugarra egin zizkiu. Guazen ikustea, guatxe gatoz. Kaixo, Joseba, Luis Muñagorri naiz. Tolosan gaude, Muñagorri arategian, eta sartu zaitez nerekin ikustera nola egiten ditugun gure mondejo ospetsuak. Gure bilbidea luzea da. Nire amonaren osabak hasi zen 1910 urtean, ondoren nire amona eta ondoren nire aita. Eta nire arrebetani laugarren belaunaldia gara. Muñagorri arategian gara ezaguna gehien bat daukagulako prestako produktuak, izaten dela kilometro zero, txekorrak eta baserri ingurukoak dira denak, gero bai egiten ditugun produktuak bai txistorra, mondejuak, odolkiak, denak artisauak eta bertako produktuekin eginak dira, eta horrekin batera egiten ditugun produktuekin sari desberdinak irabazi ditugu, bai txistorrana, odolkiana, azkeneko saria irabazi duguna izan da, Ordiziako odolki txapelketan, bigarren postua lotuta azaroan. Orain egingo duguna da, gure mondeju ospetsuak nola egiten diren ikustera. Etorri nerekin. Lantegian gaude eta mondejuen osagaiak erakutsiko dizkizuet. Lehenengoan daukagu arkume tripakiak, gero arkume seboa, kaiena eta gatza, porruak, moñoak eta baserriko arrautzak. Hasteko, porrua garbitu eta gero txikitu. Mondejoa da oso tipikoa Tolosaldean eta Goierrin. Normalean egiten da azorotikan, otsai arte, odolkiarekin konparatuz egiten da arrautzarekin eta arkume osagaiak ditu. Eta txikitu ondoren, egosi 30 minutu 100 gradutan. Egingo duguna da porrua ondo potxatu, ondoren beste osagaiak ondo nahasteko. Porrua potxatzen dagoen bitartean, egingo duguna da arrautzak irabiatu. Eta errezeta hori da nire amonak bizitza osoan egin duen errezeta. Ondoren,
tripakiak ekosita daudenean, seguarekin batera, botatzen da porrura ekositan dagoenean. Eta dena ondo nahastuko dugu. Horrekin batera, kaiena eta gatza botatzen zaio, eta bueltak ematen zaizkio ere. Kaiena ondo nahastu ondoren, bere kolorea emango dio porroari, seboari eta osabe guztiei, eta egon duguna da hemendikan atera, eta arrautza gehitu. Egin dugu arrautza hemen bota eta ez kalderan, bestela arrautza ingo zintzaigun koajatu eta pegatuta gelituko zen tortilla bat bezala etxean. Produktu guztien nasketa egin ondoren, egin beharrekoa da hau dena tripetan sartu. Garrantzitsua da lotzeko orduan beti utxune bat uztea, eosten danean beti arrautza zabaldu egiten da eta tripa puskatzeko aukera dago. Mondejoak tripetan sartu ondoren, egin duguna da, 20-30 minututan egosi, tapari gabe. Garrantzitsua da, mondejoa ez lehertzeko. Mondejoa kalderan sartu ondoren, egin duguna da, zulatu, barruan dagoen aire guztia ateratzeko, eta mondejoa ez lehertzeko. 20-30 minututan egosi ondoren, egin duguna da, mondejoak kanpora atera. Bueno, Joseba, habe dira gure mondejo espetxuak. Dastatu nahi badituzu, badakizu nun gauden. Muñagorri Arategian. Agur! Ona, Luis, ona. Mondejoa, ze gauza ona eken, Ranoi asko gustatzen zaizkit, Nire bai, asko. Amonan etxen beti jan izan du, Eta gero, lehenokuak asko repetatzen, baina gaur egun barazki gehiago sartzen ziote txikuno itelle eta... Fina baldin bado. Fina. Bueno, nauzi, horrela jarraitu, eta gogurean jarraituko dugu. Nei gustatzen zaite mondejoa prigiu, eta tomatetan jarri. Eso ya es un lujo. Bizeo. Ya, otro nivel, Gauza erra, eta gero ogi hona egin txaka. Bueno, martxan jarriko jau. Hemen, leheno indegu, aztertu, zatik 5 minutu hauetan bestela gehiagin gozitzagun saltza gerdia. Behitu ze itxura hartu duen. Ingo du jau, epeldu, eta lehatza martxan jarri. Bai. Lehatza martxan jartzeko. Zer gazteka, azalan aldetik aurrena, o araginan aldetik? Azalan aldetik, gero buelta eman, daia presentatzeko azala. Bakaiauan, al revés. Aldean, ziz, A2, oso ondo. Hor buruke ba igual... Hor buruk, ateako eskiat. Urotzakin jarri. Urotz pixka pagazako ziet, manipulatu alizateko pixka ezta. Oidek. Vale, urak endu. Bestela erreko gaitu. Martxan. Vale, hoi listo sekao. Geo, kokotxa hori ze. Sandiak igual erreboxatu ingo jaula, ezta? Hola, beste ikutu bat emateko eta lehatxe puntua. Gainen oso polita gehatuko. Arrautzatxo bat, eta... Gio ere bai hori aldatu dek, adibez, leheno, albardatzeituan gauzak, reboxatzeituan gauzak, beti irinetik pasatzeituan, gero arrautzetik. Baina gaur egun irin hori... Arrautza bakarrik. Arrautza hori bakarrik, bai. Fintzen nahi geha dana. Eliminatu indio, bai. Azken nian, potxolito gelditzek, koipetxuo gelditzek, baina hauan fino gelditzek gabe, Kokotxa nola fino dan, eta nile atzare bai beti arrautzakin itele. Guk etxen behintzat, cada uno con su librillo. A ver, guk etxen, oain beti hola iteiu. Horre arraiago eta zan nahi bai. Guk lehen hori beti etxian, irinetik pasatzen ginen, nahi nago esaten guen dela 20 urte. Etxekiat, nik nire etxian beti hola ikusi, jabeintza, lehatza reboxauta, goza reboxauta beti, irina, gero arrautza, hemen, ja urdanak enduko ziot? Kendu. Bai, ja, pixka perskatu dituk, laneako puntuan txeskau, eta nik kokotxa reboxatuko dit eta iko isurituko dituk? Venga, perfecto. Venga, bikain, bagiztak txerreki txarraka. Venga, honi de, meneo pixkate eman. Ea reiten nahi gaitu gaurkoan ebait. Bueno, eta ze, baldaka beste proiektu bat aurrian, oain ja frenatu izkian kak. Bai, jazta. Jazta. De aquí ya menos, De aquí ya gauzak entzen, Gauzak entzen. Gaztetan beti goguak, kasu gauzak iteko eta... Karo. Lanak iteko eta lanak hartzeko. Gazte, izumat urte azkak iguantxe? Niko 27. 27 urte azkak, etxe. Amarratetz izkian nik. Bai. Uste nian kintako gaintu, ala? Bai, igual. Bi hurria. Ai, ama. Ondo. 27 urte txota, ja, jata, lau jatetxean baten. Oideko trizkantza, iaiz artista. Askotan ez tekit, zeadan, ona o kastigua bezala. Bai, kastigua, Arnazik ezin hartu, Batzutan gogu emateizu, Dana zea bialtzeko eta lasa ioteko, baina bueno. Nola, egunean gauza gustatzen zaizkigune bai da... Karo. Eta gauza gateatzen dian, da gauza horreka juten dian, ez da? Bai, nik esate jatetxea, nik jatetxea jatu arte beti nervioso, no?
Teri, zuri igual ba pasatzen zaizun. Bai, bontxe izan dira, jende izan, ez etorriko gaur honea gurekin afaltzea, o azte buru pasa. Si okerro pasako ja juten manau, hemen gelditzen manau baino. Azkenian esate, jope. Bueno, hemen olio Vicente berdia rebosatzeko, lapiko tonta, baina bueno. Hau ez dugiten nolakoa normalen, kokotxa bat bakarrik iteko. Bai, txikioi bat ibiliko baino, baina bueno. Ingo jauta, listo. Vale, berotzen nahi zaigu. I, lehatzak iztik asko biharremen buelta mateko laizzer, Beste minutu bat utziko zio. Igual buelta man, da gero beste buelta emango jau, da zuritik ateako dugu, bai. Buelta emango ziot, orduan, eta txirlak laizte gutako eskito, guantako jau pixka. Egon pixka. Bueno, almeja horiek irikitzen gaur jatetxen ibilitut eta... Kostaite zitzaioen. Tardatze pixkat, Bai, galanta ituketa, Bai. Ba, bota ingo zizkiot. Bota, bai. Bota ingo zizkiot. Bota, ze saltzan daudenen ez dia lehortzen askore, Gehiagi ez dia lehortzen, Niko itruko bate bazeka guain, Iñaki, etxen itizketen lenguan, ama esan txan, nundik ateitu txirlauek, ze saumurra, zego? Ba, txirlak ititu zuen nien etxean, da gure etxean ez gaitu, 3. Igual inberdituk 10 Orduan botatze kilo bat txirla horrea. Eta irikitzen azteituko. Eta zeiteiat, irikitzen jute ditugenak, kanpoa. Batetik bestea zenbat tardatzen. Askotan gertatzen zaiguna da, azkenengoa irikitzeako 100 txirla aurrenengoa lehortu zaigu. Uxok bezala. Oidek. Karriera bezala. Eta orduan irikitzen enean, irikitzen jun. Oidek. Bueno, hau jarriko zio hemen. Danak gehiagi izango dituko ezta? Nahiko horrelaxea. Ze usaina da hemen, ama. Guain geho almejabeak eura botatze basik. Bai, eta gero suabio, osea, ikeltzekena saltza zeago. Bai. Gutxu inda. Eta gero beste gauzate bai, gauzak rebosatzeko garaian, hori nahi eta beti de klabe. Suabia, ez pregitu, illa konfitatu. Konfitatu, bai. Bueno, eta batzu ja... Nik horregatik amotatzet batxu ja, ikusteko ze potentzi dakan olioak. Vale, eta ja horrekin madik zategi hau. Zu batxu ja ikustezunen ja pli-pli azteala, ordo. Nahikua, ikain. Bueno, hau botako jatemen, rebosatuta kanpo atako ju. Vale, eta lehatzi, hori kokutxite ingo ja bukara. Beste plater txiki bat, hor buru sartzeko. Ze xamurrak eta ze eskiken horiek. Gaina txiki, nahi tamaino gustatzen zait, Bai, Tamaino txiki ja, ondo garrituta. Bihotza bakarrik uste jo. Bihotza bakarrik. Baina horregatik esatizut, guainik perfila, ondo garbitu ditutela, eta hori lehen egin da, berriz lan iguala, berda? Hain txikila usten baitu, geho berriro, geho eta txikila usten. Geho berriz lan egin ber. Orduan, osoikan egozi, eta gero atera garbitu, eta perfilatu pixkat, eta listo. Bueno, hau hain ditu goxatzen, oso ondo. Bueno, eta ik elbaskitu nahi didez, sasoiko gauzak inibiltzea izela, urtian ziar karta aldatzek, gauzak berrik sartzen dituk, adibidez hor buruku dan ez dituk eukiko, tatilen zonden bezala tomatia, baina olako gauzatxuak ezta? Kontatuko izut, hain dala urte beteo, karta egunero aldatzen. Egunero? Eta gatzen naiz Natalineren eskak, egunero, eskuz, karta idaztezula. Bai. Orduan zan un poco... A verlas venir, ez? Etortze zana, horrekin karta ite genuen, arraiak egunero aldatzen genituen, eta bain, nola saiatu gehan pixkat gehiago, ni sukalde neoten naiz gehiago, kanpon baino, orduan karta saiatzen naiz, igual ez amagostu nien behi, baino aztian minola aldatzia. Vale, eta zer gehien aldatzekena, ze gauza sartzitu, ze berrikuntza? Olako sasoiko gauzak. Sasoiko gauzak, ezta? Baina askotan ez saiatzen gara, horiek kartaz kanpo esaten, por no cambiar la karta. Eta ik esateken igual esate, karta jartzea momotxa, lau aurrengo lau, eta gero jartizkit dagoena merkatuan. Kartaz kanpo. Eta gero bai gertatzen igual, jatetxian, igual ateatzeken nian aurrenengo maira ateatzek... Bai, rodaioa, kulo geo, hori beti izan daula. Katxila, mar. Hori gertatzek, bai. Hori garrantzitsua metre txukunak eukitzia, Kanpoko, dana da, jatetxe baten azkenen dana da garrantzitsua, Dana, guantxe izan dekagila. Ni kontuatu naiz askotan, ni asko sukalde neote ba naiz, sukaldeko flojea bitu bela pixkat. Eta, adibidez, ni asko kanpo neote ba naiz, kanpoko gestuela, iten inberrekua. Gero galdetzen. Orduan jendia irresponsabilidak eman inbertze izkilo. Zuk da nahite bazu, etzea inoiz lasai egon. Eta ikasin bihar de delegatzen, zeatik nik hori, adibidez, azken aldi, paper pixkato jarriko izutor. Bai, hola, zegoela bakarra zioken. Begia esan nire gertatzen zaiteko hori, eta guen obradorea juten hau, eta zei, gaur ez aldaka grabak eta leintzak eman diga, bale, ondo zio, hori pasatzea, zuan egongo bazinan, beti? Ezin, baina hola gertatzen dituk. Oneako eta txarreako. Martxartzen nahi da hori, Vale, martxartzen nahi da, ikusitu gaurrengo txirlak irigitzen hasi dira. Nahi bazu beste vuelta txiki bat eman? Bango zu vuelta lehatzai? Bai. Venga, vuelta txiki ja mango zio.
irikita dauden txirlak bazterrea eta bestiak erdira. Bai, lehatza ja puntu hontan, mantxo. Txure harra, Itxura erra hartzeik. Eta guain ingo zionaek, bigarren berde golpia bota. Oidek. Guain berdia botako ziou. Bai. Eta orduan freskotasuna eta beste usai bat emango zioke bai. Hori ja. Hau ja hemen, irekingo jau minutu bat, eta itxingo dugu txirlak irikitzia, guantxe, platera datzen azte. Txikerreketxe. Oide, ligatzen hona gaitu ligatzen, Ligamos bien. Ligamos bien. Earra, Baitu, lehatza ja puntu-puntun dago, Hola itekela klak, eta laskak eritzen dira. Bestela pasa ingo zaigu, Bai. Ordu nolaxe. Ona indi gorkoan, Almeja jarriko ditugu. Txirla batzuk, oso ondo. Bat. Bi. Hiru. Eta kokotxa, Kokotxita, txak. Holaxe. Eta ito. Hau hemen gainen jarriko deu. Ona. Eta Guain amaitzeko. Xuko, Saltxa, berri ligatzen. Ona. baitu, Zego xua, Nik uste horrekin, listo. Ezin, hobe. Ezki gauza simplia eta betiko errezetak, Earrena. Ze gauza dituken, Bai. Vale, hau paseko zioten mendikan pixkat, horrela. Vale. Oso ondo. Eta lagunak, hemen txedakau, gaur, Iñaki eta Bilokin deun, lehatza horburuekin, saltxan, txirlekin, kokotxa. eta kokotxaia, hola. Laginda del La pastel. leche. Nausiaiz, jarraitu horrela, eta guk hemen jarraituko dugu koxinatzen. Besarka handi badan. Gerarte. Agur.